Gaur kontan, dano junta batzuk hemen, berrizei merezi duna emateko. Eskoitiarron bizi kalidei hobetzeko. Ni, neure kabuz, lapurreta asko indegun hau. Baina, oin kontan zuen launtzi berdia. Jende askon hartin aukerauteko izentzeatea, kolpe handia emateko aproposa ikustea justetelako. Eta bai, zuek. Zuek izango zeate, Eskoitiarron posa ekartzeko arduradunek. Eta hortako, intxaustio jauregire sartu beharko uste. Eta galdeuko uste, zertzio pa intxaustio jauregi zen? Eskoitiko semaforuk. Ez. Txintxarriko kortu, Ez da. Zuritu bato, irea. Xilduko ale sortie. Zakungo iturrixe, ondik eta hoia. Zertzio bat. Diruek. Diru asko. Ze diru? 2018 zen, zu eta batzuak ordago zeatea, askotxi movimento bat hasi zen, instalakuntza duinak orain izenekue. Hauek, askotxiko piztinin egoerie hobetzeko, bastardana gaztindu zitzean. Egoera aldatzeko, ixe 200 galdetik eta 2010 sinadura lortu zituen. Honi esker, askotxiko udaletxik 3,5 milioiko proiektu bat onartzie lortu duan. Diru hori suposatzek beste gasto batzutako ibiliala. Baina honi garbi zegoet, hori ez dela hola. Ze diru hori, zio? Txerloien! Batzok isen? Itotoles. Itxaustin. Intxaustin. Eta horra sartzeko, bi aragok gerko txau kontu. Bat, gure izenez ez gaitu gotzengo. Bakoitzek taberna baten izena aukiko. Ni etxaitiz egon hauk. Bale. Ni Alejandro ez egon hau. Bale, ni latz, da izurt. Ez. Ni latz, da izurt. Ez, latz ni, da zurt i. Ez. Ni zurt, da hilatz. Zurt ni. Bale. Bale. Ni xirro. Oso ondo, eta biharren araue. Diskretu izen berdi hau, eta ezin diaukantea hondik eman. Benetan, hau diskretu iritzea uste, lapurreta hau. Ni onde guztela? Eronta hola lapurre, ezi. Hola resistia birazio. Erostia. Hola bai. Intxaustire sartzi este bate, erreza. Bi ate zaudek. Lelena, kanpoko hau. Segurata bat daute kanpon. Hori distraitziez, nien karrago nau. Etorri gana gonera, kisto abitizio. Etxo lau bestek, diga, guta araitxik, diga, etorri gana gonera, kisto abitizio. Etxo lau bestek, diga, guta araitxik, diga, etorri gana gonera, kisto abitizio. Etxo lau bestek, diga, guta araitxik. Behin bai hau saltau diaula eta barrun gaudela, jauregire sartzeko gure aukera bakarra, atzeko lesotik sartzi izengok. Jongala. Flipa bindak, ikastolan ekitxinean? Zaina induzte. Oin, bertako langideanak hartu, eta sala batean junta darko juzte. Nerekin, Alejandro Isidro, 3.000. Eta momentu hontan, justu momentu hontan, hor aztek benetako jokua. Bai, neuna meritxun jefi. Bai, mutrigu neu. Nun zartu izela? Lagaitzen zazen guzti, hau larre aldixera. Venga, lanea. Ietxa! Hemen txekiru! Inartula daiz! Nahi zen ez izan ezan? Ostia, baika, Isidro! Naztu ina! Bazitoztek! Irakazlira bisartu hau! Hemen diru getzio be. Ikusteat, kontura usatela hor diruik ez da hola. Izene,
Diru honek baina ez existitu izen. Nola ez da hola? Lasai. Diru baino oso balixo bekan artxibo batzu zabe bertan. Helburu ez galdatzen. Hor dauden artxibo hoxekin, asko jarra merezi duen instalakuntza duin lortu. Ta nuntzio ba! Betu, hemen ditu hauek esplikaixo eskin. ¿Ahí? Buenas tardes, le llamo de Vodafone para mejorar su tarifa de internet y datos. Me cago en Dio koska, ez este momentu joango. Bai? Ze nahi zuen? Kortu guztu namagostea bueltatzia. Ia ze nahi zuen, ena olgetako. Askotxiko errexei behana dana bueltatzen nahi dio. Ezin jozu horri hon. Biharren gizajo batzun bisitza zaizase jolazin. Bai, arrazoia daukek. Baina, bueno, guri bilatzea honin aldegin gehiago. Eta ordura arte egitanik earki pasago gehiago. Mutrigo, jardun dio bere baina betzeo, zerren bide etorrin. Ziurna putaseme honek, beste lapurra gainatxule, bertan dirutzi ala esanez. Baina hor ez da heroik. Hor, udaletxik konpromiso handi baten jarleiken dokumentu eta bideu daz. Hau ezin jotzau, inoi bezan, Baina argiak gauz bat, eta da hortik gaten bitxu zela. Bizik, ala hile. Timain, txik. Timain, txik! Zeinak hor da, Zeinak hor da! Zebe ikusi, baina guz hartzea guz. Eta anego dispuesto ba. Suerte! Venga! I, bazitoztek. Hau gurari ez zitoztek, ze hostia iberri hau! Momento klabea, jau batu. Baina lasai, lana nahi bezala hasi gaurrea. Gu bilatze hauna, azkeneko bisontziok. Venga, dano, azkeneko pixure! Esku pasatzen! Poliki geldiu, favorez, geldiu! Aiauko momentuak, emango una jodiute zaudetela. Emangoik harrapaintza justela, baina ez egiko zuek zerrekin akusau. Beti eukiberdeko moin bat, eta nahi komoin horrek interesatzaguna ekarriko zen. Eta zein izan komoin hori? Kabost. Zuke pap, amigo. Agost! Trotatik heldu ez euskera.